krisiari aurre egiteko planaren barruan kokatzen da Aldundiak eta Gipuzkoako tokiko telebisten artean sinatu duzuen hitzarmen hau, eta hedabideen arteko sinergiak dira akordioaren zutabe nagusitakoak, ezta? Bai, hoxe da, guk krisiaren kontrako plana ja dagoeneko martxan jarri genuen 2010erako, iazko ekitaldi, ejertziziorako, ez? Eta horrek guk bai egin genuen saiakera, nolabait esateko esaten genuen, nolabait enpresa industriali laguntza eskaintzaz aparte, euskalgintzari eta euskaraz edukiak sortzeko estrukturari eta industriei babesa eskaini behar geniola. Edozen kasutan guk iaz ez duen asmatu horrekin, ez duen asmatu formula zehatz bat lortzen horretarako, eta autokritika egin genuen, eta esan genuen 2011 begira, aurten goari begira, martxan jarri behar genuela plangintza berezi bat, euskalgintzaren arloan edukiak sortzen ari direnak, ari zareten nahi, babesa eskaintzeko. Eta orduan, hasi ginen, lehenengoan ikuste dute egin genuela elkarrekin, editorial munduan indartsuena dena, berriarekin egin genuen baita ere, egunkariarekin, gero, okertzen emanago, jakinekin ere bai, eta eluiarrekin ere, eta hau izango litzateke, 5. atala, nola itxezatoko telebistaren arloan, tokiko telebisten struktura hori, euskaraz lanean behar dutenen telebisten inguruan babesa eskaintzeko. Eta oinarrian gure helburua izango litzateke esan dudan bezala edukiak sortzea, eta edukiak sortzen dituztenei estrukturatzeko eta euren burua indartzeko laguntza eskaintzea. Beraz, litzateke izango laguntza bat, kosmetikoa, gauza puntual bat aurrera emateko, baizik euren burua indartzeko estrategia. Orduan, nik uste dut egin dugun urratsik importantenetako bat izan dela justu hori, krisiaren kontrako planaren egituraketa edo definizio berri bat, orain arte bestela bat industria ematen genieko, Gipuzkoako industria tradizionalei. Eta uste genuen hori konpondu barra zegoela eta horra hasi dugu. Eta Gipuzkoa izan da aitzindari euskarazko tokiko telebisten elkartea bultzatzen, formula honi, sinergien kontuak gehitzen badiogu, ereduak lurralde honetako mugak ere gainditu dezake. Nik uste dut hori dela, seguronez Euskaldunok eta Euskal Herriak daukan arazoik importantenetako bat, ez da fragmentazioa. Ez azkenean bakoitzak bere txokoa lantzen du, bere atala, eta nik uste dut ez daukagula dimensio egokirik dauzkagun erronkei aurra egiteko. Eta guk edukiak sortzeko momentuan gabezi oso garrantzitsua dauzkagu, eta neurri handi batean baita ere ikusentzunezko arloan hori nabarmena da. Guk horregatik estrukturazioa esaten nuen lehenago, estrukturatzeko momentuan adibidez sorkuntza ikusentzunezkoetan estrukturatzeko ere uste dugu lana ezinbestekoa dela, eta horregatik adibidez ematen diogu babesa tabakalera proiektuari. Tabakalera proiektuak hor dauka enfoke nagusia, hor dauka bere arima, eta guk uste dugu enfoke horren ambizioa ez dela bakarrik Gipuzkoari begira, baizik Euskal Herri osora begira. Eta helburu nagusia izango litzateke, eta nik beti aipatzen dut, gure gaztetxoek gaur egun ikusten dituzten edukiak, neurri handi batean kanpoan sortutakoa direnak, ni beti jartzen dudan ejemplua Hannah Montana da. Orain nik uste modaz segurunez pasako zala, baina berri bat etorriko da, eta beti kanpoan sortua, ez? Eta gainera kanpoko hizkuntzaz gure gaztetxoek eta gure nerabek hartzen dituztenak. Ejemplo jartzeagatik, ez? Baina garbi nik uste dut gabezi hori garbi dagoela, eta guk egin barra daukaguna da gure edukiak sortzeko ahalmen propio hori sustatu. Horrek ez du esan nahi kanpoko edukiei ateak eta lehioak itxi behar dizkidugunik, baizik orekatu egin behar dugula. Eta azkenik, seinale analogikotik LTD-ko seinalera pasatu gara, baina gizarteak interneterako saltoa ematea eskatzen du, ez alda gaurko modelo ekonomikoa hau samarra erronka horri aurre egiteko edo? Nik uste dut hor, seguronez, euskalgintzak eta euskal kultura dauken erronkarik importantenetako bat hori dela. Gazteen kultur kontsumoa neurri batean ja telebistatik ordenagailura pasada, eta orduan biztan da, azkenean lehenago esan dugu edukiek daukate garrantzia, baina gero eduki horiek diru-sarrerak ere ekarri behar dituzte. Eta horrek nik uste dut ekartzen digula baita ere guri erronka handia, ez? Nola konpondu hori? Nik uste dut hor daukagun erronka importantenetako badala eduki onak sortzea.